Orduan Arantxa, aurten ere Eusko Ikaskuntzako gaiak landuz jarraituko dugu? Bai, ideia ona iruditzen zaizu, ez? Bai. Plana horixe da behintzat. Eusko Ikaskuntzak lantzen dituen gaiak, bekarreko ditugu Amaraunera, eskaparate honetara, baina protagonisten ahotsetatik nahiko genuke batez ere. Ahots horiek izango dira bertakoak, etorkizunera begira daudenak, eguneroko erronkei aurre egiten dietenak, Euskal Herriko luze zabala gainera kontutan izan da, hori da asmoa. Eta horretan gonbidatu horiek ekartzen, gai horiek ekartzen, horretan zubilanak egingo dizkigu irati askoek kazetariak. Zuek ezagutan duzue dagoeneko irati askoe. Egunon, irati. Gaixo, Zuk ere laizter ezaguteko duzu, Gorka. Bai, dagoeneko ezagutu dute, bere irrifarra ikusita ja asko transmititzen du, iratik. Zer moduz irati? Egunon, oso ongi Gorka, mila esker gonbidatzagatik beste behin. Plazerra da, igande goizak zuekin partekatzea, irratia egitea, guinen bidez, hainbat proiektu, pertsona eta ikerketa ezagutu ahal izatea, Arantxak esan bezala. Bai. Guk ere agaxe uste dugu, plazerra gurea da, horrelakoetan esaten den bezala, plazerra gurea da. Tira aurtengo irrati urte honetan, nondik hasiko gara irati? Begira, gaurko gonbidatuak ekintzaileak, gazteak, irudimentsuak eta auzolanean sinisten dutenak dira, eta horrekin batea biek duten ezaugarria da herri txikian bizi direla edo eta lan egiten dutela. Eta bertan euren bizi proiektuak garatzen dituzte. Langintza bihurtu dute herrigintza eredu. Lehenbiziko aurkeztuko dugu. Ezaguna dugu hau ere, behin baino gehiagotan izan dugu hemen Amaraunean. Andoni Mundu Bate Dorronsoro, ataundarra eta ekintzailea. Egunon. Eta gaina iratiri eskertu nahi diot gaztea deitzea. Gazte eta ekintzaile. Eta gazte eta ekintzaile oso ondo. Dira, Lurlab proiektuaren koordinatzailea zara, Andoni. Landa eremu eta herri txikiak izan dira askorentzat iesbide, azkeneko pare bat urtetan. Badirudi pandemiak gure lehentasunak berrordenatu dituela eta hirietako zurrunbilotik aldendu nahi dutela askok eta askok. Bizitza eredua nolabait aldatuz, ez? Hirigunetik landagunera. Baina badakigu zer den herri txiki batean bizitzea, Andoni? Bueno, esan daiteke, hemengo herri txikietan ere, behar bada ez dakigula zer den benetan herri txiki batean bizitzea. Azkenean, ni Gipuzkoako ataungoa naiz, eta Gipuzkoan herri txikia izan da ere, herri handiagoak eta hiriburua ere nahiko gertu ditugu, beraz, hemen egia esan herri txikian bizitzea nahiko gauza arraroa da. Ez baita, ez dakit, beste leku batzuetan dagoen, nekazal, ingurune, izugarrizko natura eremu bat, baizik hemen industriak ere gertu ditugu, eta beraz hemen herri txikietan bizitzea desberdina da, hiriburuetan bizitzea baino, gauza berezia da, bai. Zuk Lurlab sortu duzu ataunen, Andoni, beste lankide batzuekin batera, azalduko diguzu mesedez, nolakoa den proiektu hori? Bai, da. Lurlab, hitz potolotan esan da fabrikazio digitaleko laborategi ireki bat. Eta, hola esan da. Oso potoloak, bai. Igual gehiuko zeineten. Digitalean geratu gara. Hori da. Eta hori ere, ez dakigu oso ondo. Zer den? Zer esan nahi duen ez. Bueno, hau da, azteko toki bat da. Hemen ataunen San Gregorio auzoan, udalak utzi zigun eraikin batean, ireki dugu Lurlab hau, eta bertan ditugu tresnak, baliabideak eta ezagutza, eta helburua oso simplea da. Eta da, edozeinek, edozer gauza egitea erreztea. Beraien eskuekin, eta beraien kasa, edo taldean, edo auzolanean gauzak egitea. Eta horretarako dauzkagu tresnak, bizi guztikoak, taladroak, mailuak eta bartabar, josteko makinak, baina baita ere ditugu bereziak fabrikazio digitalekoak deitzen diren tresnak. Eta hauek dira ordenagailuan edo diseinu digital bat zerorrek egin, edo ez dakit Australiako ez dakit zeinek egin eta zuk internetetik jetxita, hori gauzatzea baimentzen zaituztenak. Adibidez, 3D inprimagailu bat, laserraz ebakitzeko eta grabatuak egiteko makina bat, CNC fresagailu bat eta bar, eta horrela, pixkat hobetoxago ulertu dira zuen, hori, edozeinek nahi duena gauzatzeko beraien eskuekin erraztea da bilatzen duena Lurlabek. Eta ez du ataungoa izan beharrik horra joaten denak? Ez da gutxi gore, ez. Donostiatik ere etortzen da jendea, azkenean guk, astean 2 egun eta erdi gaude irekita, ostegun ostiraletan goiz da txalde eta larumat goizetan, eta gure ordutegian edozein etorri daiteke, debalde da, eta gure laguntzarekin kondizio bakarra da norberak egitea edo taldean. Atzo adibidez, zer egin zenuten, Andoni? Atzo larun bat goiza? Zertan aritu zineten Lurlaben?
Jo, atzo, neroni aritu nintzen, prestatzen proiektu bat, eta da, Tabakaleran duela hilabete bat, Donostiako Tabakalera zentroan, eman genuen hidroponiko tailer bat, hau da, lurrik gabeko landareak aldatzeko sistema batean. Eta atzo hortan aritu nintzen prestatzeko han jarrita daukagun baratze hidroponiko ibiltari bat. Aste hontan, etorri zaizkigu, herritar bat egin nahi duena belero bat, itxasuntzia esatean ez atrebitzen, ataundarra izan da. Belauntzi bat. Belauntzi bat, baina ez dakit nun nahi duen, ataungo ibaian edo, nahiko lan hori biltzeko, hor nabigatzeko, Ametxen fabrika dirudionek. Herritar bat ari da belauntzi txiki bat egiten, eta horrentzako, 3D imprimagailuarekin imprimitutako, gauzatutako plastikozko pieza batzuk egin nahi zituen, beraz, berak diseinua eginda ekarri zuen, eta hor ibili ginen, pieza horiek egiten. Tira, Andonirekin batera Aizpea Lasa musika gonbidatu duzu irati, baita ere? Bai, bera Bilbon, Oslon, Bartzelonan eta Alakanten trebatu zen bere bizitzako pasioan, eta bide batez lanbidean, Aizpea diseinatzaile grafikoa da. Adi baina, diseinatzaile grafiko jasangarria da, eta itxason lan egiten du bere jaioterrian. Aizpea, egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo? Nola esnatu da igande goiza itxasoan? Oso argi, ez da? Zeru urdin-urdinarekin. 160 biztanle itxasok. Lazkaon bizi zara, baina sortzez itxasoarra zu, ez da? Aizpea. 160 biztanle, ezkiorekin batera herri izatetik bere udalerri izaera propio hori eskuratzeko bidean da, hor badago prozesu bat martxan eta baina badakigu indar handiko herria dela zuena, izaera handiko ere bai, eta ez dakigu zenbateraino segiduzun herri bihurtzeko prozesuri gertutik Aizpea, baina badakigu hor kokatu zarela zure lana egiteko. Beraz, sorterrira bueltatu zara, zure lanari ekitera. Zergatik izan da buelta hori Aizpea? Ze bilatu duzu interesgarri? Bai, bida, prozesua egia esan oso hurbiletik bizi izan dut. Azkenean, azken 20 urte hauetan, herri dinamikan parte hartuz, eta beste askorekin batera, elkarlanean, ezta? Egia da, umetatik naturaz, baratze ekologikoaz, eta ingurumena, ondarea eta kultura zaintzarekin konprometituta dagoen komunitateaz inguratuta hasi izan naizela, eta horre guztiak, diseinu grafikoa ere ikuspuntu arduratxoago batetik lantzeko interesa piztu zidan. Eta 2015an ikasketak bukatu nitxuenean, hasi nintzen diseinu agentziak begiratzen, ea non lan egiteko aukerak aurkitzen nituen, baina berehala konturatu nintzen hori etzela nire lekua. Izan ere gehienek nire balioekin bat ez zen marka handiekin lan egiten zuten, eta ez nuen nire lanaren bidez enpresa horiek indartzen jarraitu nahi, eta horregatik, nire estudio propio bat sortzea erabaki nuen, testu inguru horretan, eta, itxason kokatzea. Hori da. Zergatik itxason bertan? Uste dudalako, horrek, ateak irikitzen dizkit ez bertako beste proiektu batzekin elkarlanean ibiltzeko eta bueltatzeko tokiko prozesu tradizional horietatik edatera eta berritzailegoekin ez elkartzera. Azkenean inguruari lotutako eta eragin positibo bat sortuko duen diseinu batzuk lortzeko. Ze auzolanean aritzera ohituta zaudete itxason, ezta? Berez dakar herri txiki batean bizitzeak askotan auzolana egin behar izatea, ala beharrez, gauzak bestela ezin direlako egin, horrelako lekuetan zoritxarrez. Dena den, ez alduzu uste voluntariotza hori krisian dagoela? Ez da gero eta zailagoa jendea auzolanean batzea? Batez ere gazteak, ohitura gutxi dutenak auzolanerako? Ez pentsa, begira, justo atzo bertan izan genduen udazkeneko auzolana, urtean zehar 2 auzolan egiten ditugu, udaberrian eta udazkenean, eta atzoko kasuan 36 herritar elkartu ginen, eta egia esan oso ederra izan zen. Eta egia da landu beharreko zerbait dela, ez? Eta gaur egun borondatezkoa izan da, lehen ez zen bezala, landu beharreko zerbait dela, baina egia da nire herrian behintzat ikusi dudana izan dela, familiak osorik, belaunaldi guztiak batera joan garela txiki-txikitatik,
Eta atzo adibidez, gazteak gazteleku berritua izango denaren paretak margotzen aritu ziren, ezta? Eta egia esan, hainbeste gauza egin daitezke auzolanean, eta batzuetan, batzuen eta besten interesei lotutako kontuak aurkitu behar dira, ez? Motivazio hori ere mantentzeko. Eta baita ere, ikuspegi komunitarioa lantzen jarraitu, ez? Hori da oso garrantzitsua nire ustez. Badirudi, askotan gure imaginarioan badugu ezta herri txikiak landa eremuetan kokatzen ditugu, eta beraz, ni irudikatzen ari nintzen ezta Lurlab Ataunen interneta eta konexioak nola ibiliko ote dira ametsen fabrika hori gauzatzeko egunerokoan, eta hantxe badabiltza, etorkizuna eraikitzen ezta, berritzaileak dira, eta zuek zeuguk ere, badirudi lehenengo sektorera engaiatutako herriak diala, eta bertako biztanleak ere badirudi etorkizuna hortik besterik ez dutela, baina nola egin daiteke ekonomikoki erakargarri herri txiki bat? Hain zuzen, ez baitira bertako gazteak bakarrik ere lehenengo sektorean edo ostalaritzaz edo turismoaz bizina izat. Bai, esan? Barkatu. Ez nik uste, hasieran esan dudan bezala, herri txikiak eta batez ere Gipuzkoan nekazaritzaren inguruan bizi direla hori, errealitate hori, aspaldian aldatua dela, eta nik uste dut, transizio modu batean gautela, non adibidez, erresagoa jarri behar dugun, edo erretu behar genuken, aiztea bezalako jendea, Ataun edo itsaso bezalako herri txiki batean gelditzea, hau da. Edozein gauza egin daitekela herri txiki batean, hori ere balioan jartzeko moduko esaera da, ezta? Horrek ez du esan nahi, izaera nekaza, labeltzain, edo baita ere naturarekin erlazionatutako izaera hori galdu behar denik. Azkenean, bai bitxulako herri txiki hauek erronka batzuk herri txikiak izateatik, baina abantaila batzuk ere, bai, adibidez, oantxe esan duzuen guztia, auzolaneko tradizio hori gizartean bakoitzak aldameneko, etxekoenekoa ezagutzea, hori hiri batean gertatzen ez den gauza bat da, eta baita ere jendeak eskuekin gauzak egitea, edo artisautza, eta naturarekin konexioa, eta beste erabate ulertzen ditula. Beraz, edozein gauza egin daiteke herrian, eta hori da bintzete gure helburua, baino baditu herriak gauza berezi eta oso on batzuk ere. Herri txikiak bizi dute Euskal Herria, edo bestela esan da, Euskal Herriak herri txikiak behar ditu. Elikadura subirautza bermatzeko, basoak zaintzeko, lurra zaindu eta ingurumena zaintzeko. Bide horretan, Eusko Ikaskuntzak herri txikien akademia abiatu du. Udalerri bakoitzak bere kezkak eta beharrak jorratzeko, irtenbide komunak garatzeko eta elkarlanean jarduteko bata bestearengandik ikasita. Aste honetan, urriaren 6an Laudion aurkeztu dute Arabako 3 herrietan garatu duten pilotua. Akademiari esker, eragileak elkar ezagutzeko tailerrak antolatu, hausnarketarako dinamikak abiatu, eta nork bere esperientziak eta ekimenak jasoko ditu. Saretzea erraztu eta elkarrengandik ikasteko xedez. Aizpea, Andoni, zuek lehendik elkar ezagutzen zenuten? Honelako ekimenak, hausnarketak eta espazioak baliagarriak direla uste duzue? Nik aizpea ez nuen ezagutzen, gustatuko litzaidak ezagutzea, eta noski baliagarriak direla, batez ere pentsatu behar dugulako, etorkizunean zer izan nahi dugun. Bai, erabat ados, eta beti ere oso aberasgarria delako, besteen esperientzietatik ikasten aurrera jarraitzea, ez? Bueno, mila eskerrik handi goizonetan amaraunan izatagatik, bikote. Eskerrik asko zuei. Eta irati asko egiko dugu datorren hilean, beste protagonista batzuk ezagutuz, beste proiektu batzuen berri emanez, Eusko Ikaskuntzatik bertatik, besteak beste, Manuel Lekuona sariaren jarraipena egingo dugulako. Bai, nahi baduzue bai. Dagoeneko aurkeztu dituzte 2022ko sari horretarako 5 hautagaiak, Enkarni Genua antzerkiaren alorrean, Felix Ibarrondo eta Lutximan Zizidor musika gintzan, Ramon Zaio kulturan eta Marisa Barrena historia gintzan. Bueno, Marisa Barrena, Faktoriako kolaboratzailea, Durangarra, eta gainerako izenak ere behin baino gehiagotan Euskal Irratian gure estudio honetan izandakoak eta izen handiak gainera. Bai, eta 5 hoietatik orduan, hilonetan bertan ez da, ezagutuko dugu sariduna zein den, ez da, Irati? Bai, hori da. Orain, bozketa garaian gaude eta gogorarazi nahi dizuet edozeinek eman lezakela edozein hautagaien aldeko botoa. 110 balioko du publiko orokorraren iritziak azken emaitza erabakitzeko orduan. 130 Eusko Ikaskuntzako bazkideen erabakia izango da eta 160 epaimai instituzionalak erabakitakoa. Bueno, adi egongo gara. Mila esker Irati, hurrengora arte, Bai, plazerra.